Bueno, eta kontestua jarrita gero, jolastukoet, ba, jokoenetara ikusteko nola dan, pues itxoiten demoa. Eta, pues hori, ba, erakutsiko dizuet, pixka bat nola dan jokoa. Ez da bereziki ona, eta gaur egungo futbol jokoetatik eta ikusten baduzu bereziki asko nabarituko duzu ezberdintasuna, ba, bueno. Klasikoa da, ez? Porque joku asko ez daude modalitate honetakoak, eta orduan, pues, hau dago. Jolastukoet denboraldi osoa, eta jolastukoet, pues, obviamente, arropa daraman taldearekin. Vale. A ver, zen mozazten den asunta. Welcome everyone. Which of them will get a good start? Harris knocks the ball to the ground. Batzutan zaila dela jarraitzen, eh? Criminal. Osea, bueno, en el jokalariek daukatenean, agertuko da olako atxe bat behian. Eta kontua da, atxean erdian dagonean, jo behar zaiola, zen horrek egingo du, bakarrik horrek egingo du sartzea. Vale? Ez balin badago atxean erdian, ez da sartuko. Orduan, pixka jalea da. Egota begira, aldi berean. Gora eta bera. Zenka, aldi berean, egon martza behiratzen, a ber, noa kristoa izan botatzen, bale. Osa, erdian emateak ez duzen nahi sartuko anik. Erdian emateak esan nahi du, ondo bota duzu sartuko ala. Edo sartzeko aukera gehiago azkala, baino, sartzeko porteriara bota behar da, ba, bizitza guztian ola indalako ez. Vale. Hori izan asuntoa, vale. Tensio pixkate onda hor, eh? Baino, vale, ba sartu da. Berandu iritsen ez. Ba, bueno, puntu honek asko egiten du, eh? Asko laguntzen du, behintzat, zer badaola, ikusteak. Ahi ez hor, ez? Egon naiz begiratzen, haber, atxean sartzen zen, eta ez naiz konturatu nindoala atezainaren eskuetara. Eta hor ere, pues, antzeko. Bai, pixkat hori asunta, osea, azkenen, oitzen jungo naiz dela espero ez, baino hasieran kostatzen naiz zait asko hori.
Oraindik ez nago sartuta guztiz partidua, baina ez nago kanpoan ere ez. Bueno. Nik uste hola joan behar nahi zela aurretik jarri arte. Banaka. Ta gero ya Albaez sartu gol bat, bastante definitiva izango zen. Baino. kostatu behar zait aurretik jartza, así que... Lehenengo, na aurretik jartza. Eta gero ya ikusiko. Vale. Zeinentzako da? Bereinentzako? Bueno. Bueno, nik ezakit... Vale. Bueno. Árbitro. Ordua. Vale. Vale. Ez nago abantaila momentu batean, baina ez nago argita garbi, ez nago partidatik kanpo. Joder, hori oso kritikoa, eh? Hori oso kritikoa izan da. Vale. Ez ez hartu. Ez ez hartu, jo. Ba, hori hartu hartan. Vale. Vale. Hortxe. Uf. Vale. Ez daki tirazi behar duten. Ez nez jun aurretik. Oraindik asko aukatik azteko joko honetan erdione izan arte. Bueno. Urruti bada, ez dit asko importa. Bai, urrutia, ez dit importa. Joder, honek bai importa dit. Vale. Vale. Berdinketa. Betikan ere sartu behar dut, eh? Baina, bueno. Pues egia da. Abar, azkenean, galtzen zuztenean. Esatezu. Kau, sartzen badet. Kriston abantaila ematen dit.
baino ez bada sartzen. Ez bada sartzen oso kritikoa, egoera. Vale. Oain irazten jarri naiz. Oain ja beste lasaitasun badekin. Momentuz. Momentos. Joder. Librada, Mercedes. Librada un día. Baño ezin det liadarik eginik. Vale. Vale. Bueno, honek ematit lasaitasun handia. Gola bilatu behar duberak, irabazteko, bestela. Vale. bilatu ezakela, eh? Osa, ez nahi zen ben ni... Ai... bueno, es que... Bueno, esan behar nun, jokaldiko gol bat, ez da jokaldiko gol bat, erez. Ari, naiz, zehose rondo egiten defentsa, baino... Baina hau ezin nahi. Oain, bai, oain, rebentatza jun behar da. Ez, hombre, ez. Bo, hau bai dela gol, eh? Bueno, gola, puntua. Liada. Zar, hogeita mazik minutuan sartu dit. Liada. Joder. A ver, ematiten aukera. Oh. Puf. Buah. Wow. Se librada. Eta ezan asmoan ipadioz, eh? Ba, hori goian sartu datzan, ze joan bidera duta. Vale. Ba, listo. Ba, oin jazta. Oh. Ez un espero, osea, oso jokaldi inesperatuen, porque gainera ematen zuen lurrea botako nindutela, osea, galtzen ninduala kontrola. Ez dala falta erez, baina kontrola galtzen ninduala. Eta... Bueno... Ba, hola, xe. Hau izan da... Probablemente lehenengo euskarazko partida interneten euskaraz. Gael Games Football bi jokoa gerekin. Eta, bueno, pues, nahi balen baituzu gehiago ikusi. Gelito, hemen. Urrengo partida, Limerick Dublin, así que hori. Gelditu ne balen bazue, eskertua. Eta bestela, ba, ikusiko gea, bestelako eduki, eta bestelako joku, eta bestelako gauzekin. Vale? Ale ba. Ondo izan, eta aurrengo arte. Agur.